Zamudioko emakumeak, bizitzaren ardatzean. Txorierrin eta Zamudion jakina, emakumeak izan dira herrigintzaren ardatz zeregin askotan. Eurek jaso, landu eta erakutzi izan deuskue belaunaldiz belaunaldi bizikera tradizionaleko herri jakintza aberatza. Alanbe, urte luzez, Andraskoen egitekoa etxe barruko zereginetara edota eleiz girora murriztua izan da. Baina zorionez, gaur egun, gerota handiagoa da euron eskumena bizitzako arlo guztietan. Emakumeak gizartearen gailurrean dago zorain, lehenaldiaren eta orainaren arteko zubia eginez. Lan hau, zeu hoi eskenia da. Herriginen ibilizarien Zamudioko ama, neskatila eta emakume guztioi. Egindako lan itzela bihotzez eskartzeko. Hasieratik jaiotzatik umeak, esan, amagaz egoni dira, ezta? Eta eskolara joateko momentuan, aite beti kanpoan lanean edo soloan eta amak eukiten zeuen ardur hori. Ez bakarrik jatea emotean edo jantziten edo alakoa, baibe, eskribidu apurtxu betiten edo eskolara joaten, otoitzak irikasten, olako gauze guztiek. Nok aginduten eban etxean, amak edo aitek, edo biek? Aman gauzek. Eta aitek, aiten gauzek. Gozo izin baserretarrak, baserri bizizin didez, eta nozein beharrape ondo markaute. Nik ez dut ez ikusi, ni inoz aite harriko egiten. Ez dut ikusi. Ez da ere ama kodainaz beharrape egiten. Gutuzan, otizien rola markaute. Oin gizonezkoak igual Andraskoan beharra egiten dara, orduen ez. Etzeko beharrik gizonezkoak ez eben itzen, ez da? Ez. Garbikusirik eta... Garbikusi pentsau ba ez. Zure ama ez etu dozu bedarrak ebaiten kodaineagaz eta... Bai, danetik indegu gure amak. Baserrien be, zarrenatako izizen, gizizien amalaune barra bazarren aritoketan egon, bera behar asko egin. Eta behar bada umean edukazioa edo ezik eta arlo horretan amak influentzan die. Aitek ere, ze guke luzot egin zen gurasokaz, bezkaltan eta faltan egunero gurasoko zoten egin zen. Nik beste zuberteatu ginen gurean bizizien aitit eta mama. Aman partidez, mama alaua akarra da, ez da? Eta orduan, atertuliarak, are konbertsazioak otezinak maien, zarrezkotan, umean antza enfokatatu egoten zen, zeti, konto egiten zen pasaixuek, ingirukoak, eta ez baten, biten da sarriten, eta guk ikasiten gendu zarek. Eta zuen kasuen etxean, holan ipuine kontaten, kantak, eta horredanak nok irekasten osoan? Osa baizekoak edadeko txuk izan ziren ja, eta nire gurasoak ere, bai. Bai, abestute gendun, abestute gendun. Sorbetoa ditxekoak ohitura handiok izauen, holako gauzetan. Erlazio beste arlo batzutan, eleizakoatan be, esaterako sepulturek atonduteko be Andraskoan lana izen da. Edo mesak atara kontuak eta garbikusiena be, oin azken denporan be bada Andraskoana, ez da? Lehen sakristu ekiten zeuen, hori batu diruek, etolako gauzek, ez da? Edo eleizako kargue, baukan hori gizonezkoa zena. Baina azken urteatan beti Andraskoak izen dire, hor dauzenak arean gehiago sartute. Haizetan da, lehenengo gunetan egiten da, sardina da, edo moten da hori janaria herri guztieri, eta lagunduten, ipiten platerako gie bai, eta jendeak emoten. Eta gero igandean izaten da tortillak egiten, ze urtik irtera bat, Zamudioko erbita duzitatik, eta ere datozen ererako, goteko prese tortillak eta hori egiten. Amaketako modukoa edo itzen dozu. Zerela okasureko jaiek eta organizaten eta era honetako ekintzak eta ditzen eta bere Andrak lagunduten eben edo lehen gehiago izaten zen gizonen kontua? Eure bakarrik, gizona bakarrik. Denporia pasala ikusi da, Andraskoan behar izena aktiboagoa dela gizartean, ezta? Torden lehen etxeko lanetatik eta, apurtxo bat
otoitz kontuak, elizako kontuak eta hor bai mobitan dira, baina azken finean hori da etxetik barrure, ezta? Eta gizonezkoak egiten zurien, etxetik kanpoka. Bai, oin azken urteatan ikusten da importantzia hori emoten jakola andraskoari edo bera agertuten dela, ezta? Ez gizonezkoan papela kentzeko, bai eurek dekien balioa be erakusteko. Eta azken urteatan esaterako kargu oso importante bat herrien, alkate, alkatesa be izan dugu, edo jueza betirik izenda gizonezkoa, eta gaur egun andrasko bata esaterako. Bai hor ikusten direz be bai kanbio horiek, importantea direla. Carmen izen zan bertoko alabea, ezta? Non jaio zan? Bera jaio zan hemen, palazio honetan, Dorretzean, Zamudio Dorrean, hemen bizi ziren, arrendamentuen edo. Dorden, hemen jaio zan bera eta beste nebarreba guztiek. Bera hasi zan ikisten hemen Zamudioko eskolatan, denbora gitzi egin eban berak, eta gero joan zan ikistera Kastrora botautzien interna. Eta gero handik etorteia, baiak hasi segidu antzean, hasi zan magisterio ikisten orduen, Bilbonekoan, Solokoetxe ingurutik egoan eskolan. Han ikizi eban, eta bere kintakoa edo urtebete, lagune eban berea polizen etrabudua. Izen zan, herriko emakumeen abertzale batzako idazkaria. Eta gerra etorzanean, ofrezidiotzien joatea Inglaterrara neskato mutikoakaz. Eta orduen Santurtzira joan eta Southamptoneraino joan zan Habanako itsasontzi horretan. Baian, umeen ardurea bere hartzen eben, ez da? Han egiten eben denetarik. Handelino maistra izateaz gain, ama, familia, umentzat dan aziran, babes leku bat zan. Orduan, oiko irakurketa, idazketa edo irakaslenak lanak egiteaz gain, umeen ezi egiten zen, eta euren ardura hartu. Umeak alik eta hoberen egon daitezen, atzerrian, kanpamentuetan. Etan egin eban, urte pasautzu, kasi gerra akabe zanean, 29ko abendu horretan, Gabonin geruen, etorri zan etzera. Pozik etorteko bebai, klaro, hemen Franko egoan, eta ezin zeuen klaserik emon. Eta ordenin zeuena zan, hemen klase partikularrak emon. Hemen hor Petrilean emoten zeuen eta barruen bebai. Eta zan Zamudioko eskola mistorik lehenengo eskola mistoa, neskamutilek etorten zirena. Eta orduko eskolako zeak ordu dekozu, Torreko eskola horretakoa? Ona, nigan ona. Zer joaten zinen, neskak eta mutilek batera? Dana batera. Hori kasureko beste eskolatan esan izeten normala, ez da? Ez, orduan egon zan disipline gehiago, neskak alde batera eta mutilek bestera. Entziklopedia nik ontzurot eukidut entziklopedia dana, bide horien dana, dana tauz libro, klase guztitako bai, lehen ahongo entziklopedia danerikoa. Ona, ni hartzintzen Carmenegaz, 5 urtegaz. Zer dala eta horko palazioko eskola horretara? Zeba ego zan beste eskola batzuk bere herrien, ez da? Eskola nazionala onzan, bai. Zer dala eta konfiantza. Carmen zan, eno esaten, bigarren ama. Askutxu zatea da, ez da, bai antzeko bat, ez da? Irakasle ona, beti suabea, abotza bezua eukien, eta eukien gendu mentaja handie, guk ez gendu erderaz egiten, guk ez gendu jakin erderaz. Eta honek erderaz amatu klasea, bai, bera esalaz euskaldune, euskaldun peto-peto esan Carmen, lagundu iti euskun. Nik enuen ikusi hori presino, hori erderazko presinoa Carmengan. Eta zeak ordu deko zuzuk? Carmen Mendigurenena. Nik ona. Zelango andereñoa zan? Ona, oso ona. Kainozea eta oso ona. Zan persona oinez dauz, bera modukoak, kategorikoa. Baita, honek eganera, ez bakarrik guri umiari mutuzkun klasa, honek gau eskale eukioen, Gau eskolea bere eukieban. Nire pila mutil, gerrea dalata edo ez da izera dalata, aukerarik ezeula eukine ikasteko, eta honek gau eskale eukien hor. Horre, egunaro jotezen, hainben mutil, gehien baten mutil egiten gau eskale jotezenak, Eta palazioko eskolea ez etu duzu? Bai, joaten gintzen euden. Aiztu ez diten zera gurean ama botatezko norra partikular, Carmenegaz. Carmenegaz ibili zinen, orduan? Bai, bakazinoatan beti joten gintzen, Carmenegana.
Eta orduen 75 hiru tarte horretan, izen zen gobernuak erabaki zeuela lehengo maizu maistrak barriro gure izen eskero behar egin, azterketa batzu pasatu behar bezala, eta gauza batzuk egin. Orduan aurkeztu zen esamen horretara, eta aprobeta emonotzien lehengo plazea Etxebarrin, San Antonion. Eta hor egin zeuen urte batzuk, eta gero eskatzeko trasladoa edo aukera eukiban, eta aukeratu basan toki batzuti, tokeiakon herrigoiti. Egin zeuen ja urte pare bat, 3, eta gero ja Zamudiora etorri ahal izan zen. Eta hemen ja akabe zeuen bere lana, hemen Zamudioko eskolatan. Korue aitetu dozu, ezta? Eta lehen koruen bere andragizonak ibilten ziren, ezta? Baina gaur egun andraskoak baino ez dauzea. Bueno, gizon bat oin be bai, lehen gizonezkoa zan bakarrik. Gero, domarian ondenporanta, eskola umeak neskatoak eta katekesiz egiten dorien bitartean eta irikatxe utzien, kantuak eta bar, eta andraskoak eta holan joaten ziren. Eta korue mistua zan. Bai, gero pitike ja andrastukoak lotzen ziren bakarrik, ezta? Organu jolea be, gizonezkoa zan momentu baten, baina azken urteatan beti andraskoak izen dire, hor dauzenak arean gehiago sartute. Jantzataldea herrikoa sortu zana, azken urteatan sortutakoa 3 bat jantzataldea, hori zan, neskatiak eukiten genuen toki bat joateko. Bakarrik hori kilikili eta txistu taldea, besterik ez zegoan. Eta orduan, hor danak herrikoa neskatia mutilek beti apuntatan gintzen 3 horretara. Eta zuek hemen, Zamudion ze urtetan hasi zinen gitzi gora bera? Nik uste dut, amandik 17-18 urte dituela, osak, 1911 bitartean hor uste dut, diazin nintzela. Eta zuek sortu zen duen jantzataldearen izena zein da? Gure horretik egon zen 3 bat dantzataldea, eta gu pentsa gendun, aldatzea, baina gero erabaki gendun jarraitzea izen bardin jelaz. Eta zuke ensaiaten zendu neskakaz? Neskakaz, hemen eleizpea. Eleizpean egiten zendu esan ensaioak? Neskak, eta mutilek horre eleiza gozan lokal bat, ikidozkun eleizak, eta lokalean mutilek. Eta momentu honetan zenbat dantzari zauzi taldean? Igez 120 dantzari egon gara. Eta zenbat taldetan banan dute? Igez, ez dakit 10-11, igual 13 monitore. Eta gaur egun, neskak dire mutilek baino gehiago? Bai, eta monitore bai, Nok sortu eban, badakizu nok sortu eban? Ez dakit, egon zan bat hemen Jose Mari Txistu, izan hemen izala, izan hemen instituzio bat, Zamudion, eta berak izan txistularie, eta berak uste dut sortu zuela. Zenbat urte edo, ez dakit, ez dugu gogoratu. Ni baino lehen hau, asko begia bil ziren. Gero Jose Mari Txistu itxite be, jubilatu hori, egon ziren beste maizu andereño beste batzukan, ni beste batzukin ibin nintzen. Asi que, urte pilo bat darama Zamudion txistu taldea. Eta gaur egun nor da, arduradune, edo nor da maizu lana egiten dauena umeekaz eta? Gotxon Jaurigi da, gure maizua, gure zuzendaria, eta beti izin da, berak hasieratik umetari be hasi zina, guretzako, bera gabe ezin dugu segrin. Herriko txistulari taldeak, noz joten dau, ze egunek izeten dire holan? Jaien egunetan normalki. Beste gauza batzu be badauz, Zamudion dauz talde pilo bat, kultura talde pilo bat, eta batzutan antolatutunte jaiek, eta orduen behiten dugu alpasakeien bat, edo zeuzen jo, edo dantzak, edo galango zerbait. Ze urtetan sortu zendun taldea? 1987an. Eta ze eratako musika egiten dozue? Aro ezberdinetako musika eta estilo ezberdinak. Apur bet danatarik, ez da? Danetarik egiten ditugu estilo ezberdinak hori, hizkuntza ezberdinetan, gaur egungo musika, eta 17. mendetik, 21. mendera arteko musika. Zein izan da zeuen ibilbidea? Hasieran, hasi ginen abesten inguruko herrietatik, eta gero apur-apurka federatu egin ginen elkarte ezberdinetan, eta gero ja atera izan gara Europatik eta Espainiatik ere lurralde ezberdinetatik egon gara, Alemanian, Frantzian, Italian.
eta esperientzia oso baikorrak izan dira. Eta kanpora joaten zarianean kasureko, euskaraz abesten dozu beti? Bai, kanpora joan garenean alegindu izan gara kontzertu berean bi atal lantzea. Lehenengo atala izan daitekeela orokorra, eta gero bigarren atala kontzertuaren azken aldea euskal folklorea. Egiten duguna da hori lurraldeko folklorea, eramaten dugu euskal folklorea beste lurralde batzuetara. Hombre, yo a fútbol pues yo jugaba pues porque siempre me rodeo siempre de estar siempre con los chicos, ¿no? Mi hermano, como tiene una diferencia de edad de 3 años, pues yo compartía con él todos sus amigos, entonces al final pues compartes también todas sus aficiones, ¿no? Entonces claro, yo me sentía además como si fuese también un chico, para ser integrada como una más. Y de hecho pues ellos me consideraban pues como si fuese uno más, cosa que antes no era una de las cosas que se miraba bien, porque ellos me decían pues marichico o no, lo que sea, pero bueno, a mí eso tampoco me afectaba, porque de alguna manera como daba la talla con ellos, siempre luchaba por ello pues para poder conseguir el que me pudiesen aceptar, ¿no? Y pudiesen contar conmigo pues para hacer equipos, por ejemplo, ¿no? En el equipo de Sondica pues yo empecé a jugar con 13 años, porque antes tampoco no podía ir, incluso pues fue porque claro, siempre solía ir a ver todos los partidos de Zamudio, entonces entre ellos de los chicos. Cuando jugaba el Sondica, pues qué pasa, que venía también el cura de Sondica y demás, y venía la gente que venía pues a ver los partidos del Sondica con el Zamudio. Entonces como yo después en el descanso o después del partido siempre estaba jugando con los chavales, pues ya me fichó y me quiso llevar. Porque el resto de las jugadoras serían mayores o ya empezaban con esa edad. Sí, yo era la más pequeña, yo era la más pequeña. Ellas estaban ya, de los inicios, ya desde el año 70, ya estaban ya jugando, yo era la peque. ¿Había más gente de Zamudio? No, solamente estaba yo. ¿Solamente estabas tú? No había nadie más. No, Liga Femenina a nivel de Vizcaya no había, porque no existían equipos. Entonces, ¿qué pasa? Que en el Sondica, cuando se crearon, hacíamos los 2 equipos, pues teníamos lo que era el presidente, que hacía de presidente, que trabajaba en el correo y era el padre de una de las chicas, pues era el que de alguna manera pues buscaba, igual en los pueblos y demás, que había fiestas, pues el que pudiésemos participar dentro del festín de las fiestas, el poder decir, bueno, pues mira, pues va a haber dentro de este día, pues van a jugar el equipo, la Maica y el Sondica, en el partido de fútbol. En el Choriarri se crearon varios equipos y jugaban, entonces ya había una liga muy bonita y había una participación y una asistencia enorme. Pues en el campo de aquí de Zamudio, de los primeros partidos que se verían, había gente hasta por encima de los árboles, había gente viendo los partidos de las chicas, porque era un espectáculo. Zamudio futbol taldea noiztik dago Zamudion? Baitu, oingo deuz, aurten iten deuz, 75 urte. Eta zer dalata sartu zinen futboleko zuzendaritzan ba? Ni beti guzti dazte futbola, nire aita edo nire etxean beti bizi da futbol mundua, Samamesera baten gara, eta Zamudio joan hasi ikustera beti. Zuzendaritzan sartu zinenean, Andrasko bakarra izan zara. Ondo hartu zaitue edo... Bai, oso ondo. Nigaz sartu ziren lagune ezta? Betiko lagune, kerrikoak eta... Bai oso ondo, nik ez dut euki pegarik, kontrakoa. Eta zelango ardurak edo aukido zuk zuzendaritza barruan? Nik diru zaina ezin azte, bai. Bueno, hemen... Lo pasa que jente gitxi egon gara, orduan, batez erin behar dozu apurbete danetariko. Eta neska kasureko edo Andraskoak eta joaten ziren mutilen futbol partiduak eta ikusten? Bai. Osea, jarraitzaile moduan bai egon dire Andraskoak. Nire amabe joan da pilo bat partidue, eta, bueno, jentea dino, lehen joaten zirela kamioi baten, Emeterio Urkizan kamioian alokatu zirela eta Bermeora, edo ez dakizer, kamioian partidok ikusten. Eta hor joaten ziren Andraskoak eta gizonezkoak, danatarik. Zuen gazte denporan, kirola iteko aukerarik eta holan, zuen denporan neskak ez eben kirolik itzen? Ez, mendire irterak eta holan, bai, bueno. Eta mendira joaten zinen, neska mutilek? Bai, lelangotan neska moduen, bai gero hasi gintzezan neska mutile joaten, bai. Bai, mutilek eta neskak, kasu honetan, Bai, batera joaten ginen, bai. Baina neska bakarrik, inora. Inora ez ginen joaten. Nor izen zan horra itzindaria, edo nok sortu eban, edo... Izen zan, udaletxeak egin zeben irtera bat, eta irtera hortan, jente asko joan zan, igual 80 pertsona aldera. Eta horraz izan apurtxu bat, zergaitik ez da egiten talde bat, eta hortik aurrera batu ginen batzuk, eta, bueno, hor goaz. Eta zeu bere, hazikeratik zagoz?
Bai, ni beraz. Taldean. Bai. Eta gaur egun kasureko zenbatero egiten dozu ez irteerak eta? Hilero. Hile batzutan, irtera bi, baina gehienatan bat, Bi egiten direz nahiko luzeak, osea, asteburu osoa, bat normalean izaten da Pirineoetara, eta beste bat Aldaizen Picos de Europa. Eta beste guztiek gehienat direz egunezkoak edo egun erdiek. Gero beste momentu bete nolan beharrak zano markauek izeten direnak txarrilteetan eta ez da? Bai. Orduen famili guzti junteta zan, eta itezan afari, Eta zeintzuk izeten ziren gizonezkoen beharrak eta zeintzuk andraskoenak? Gizonezkoenak, por ejemplo, txarrien hilte zanean gizonak agarran. Andraskoak koitauen odola mortzen jakiteko. Baina gero, egin behar direz, esteak garbitu be bai. Egin behar direz, euskentzak mortzilek. Txorixoa pe bai, aputxu dut txorixoa pe bai. Horrek mortzilek egitea, eta mortzilentzako preparamentuek, kinpulia dala, porrue dala, zera dala, gero arroza eminten dala bestea, andraskoak. ¿Y tú de dónde eres? De Cáceres. Tú viniste de Cáceres. ¿Con cuántos años viniste a Zamudio? Pues igual vine primero a Sondica. Bueno, primero a Derio. En Derio estuvimos poco tiempo y luego marchamos a Sondica. Pues igual tendría 15 años, 16 más o menos. Nacida en Cuevas de Probanco, Segovia, y desde Segovia nos vinimos aquí. A los 23 años me vine a Bilbao. Y llegué aquí y entré en Flexi. Estuve 2 años y pico. O sea que tú primero empezaste a trabajar en la propia fábrica. Sí. ¿Y luego empezaste a trabajar en tu propia casa también? Sí, luego yo me casé, estuve viviendo en Sondica y en casa empecé a hacer gomas. En Sondica luego nos vinimos aquí a Zamudio y aquí pues a hacer gomas en casa, como ha dicho Asu. ¿Y cuál era el trabajo que teníais que hacer vosotras? Recortar gomas, fuelles de lavadoras, piezas de toda la clase de gomas. ¿Y vosotras qué teníais que hacer? Recortarlas. ¿En unas medidas concretas? O... Sí, recortarlas. Venían con picos o con bordes y nosotros las teníamos que recortar. Y bien. Hombre, había días de todo. Unos días nos las devolvían y nos enfadábamos, otros días no. Pero bueno, bien. ¿Os las devolvían? Y las teníamos que volver a repasar. Cuando trabajabais en casa, ¿qué trabajabais? ¿Directamente? Entonces no erais autónomas todavía. No, venía una furgoneta de Flexis y nos repartía las gomas a las puertas. Nosotros dejábamos en la puerta las que tenían que llevarse, que estaban ya hechas, y nos dejaban las que teníamos que hacer. Entonces, al día siguiente, así todos los días. Y así, hasta que nos pusimos ya en una lonja autónoma. Os pidieron ellos, esa fue una petición de ellos que formaseis grupos, ¿no? De trabajo. Sí. ¿Y dentro de ese grupo había encargadas o erais todas iguales? No, éramos todas iguales, lo que pasa que una sabía mejor, por ejemplo, para hacer las cuentas, y mientras que ella hacía esas cosas, pues yo igual barría y Asu, íbamos recogiendo, pero nos llevamos muy bien, las 4 que hemos estado nos hemos llevado muy bien. ¿Y qué hacíais? ¿Jornada de 8 horas? De 8 horas, sí, de 8 horas. Y el que faltábamos porque teníamos que ir al médico o por lo que fuera, pues luego se recuperaban. O sea que en eso bien. Yo ahí hemos estado no sé cuántos años, muchos, ¿no, Asu? Pues igual 15 o 20. ¿Y luego no lo sé, dejasteis vosotras o cerró la empresa? No. Una de ellas se marchó antes y después marchamos Asu y yo, pero nos marchamos porque quisimos, no es porque... y quedó otra. ¿Y hubo mucha gente que se dedicó a eso aquí en el pueblo? Sí, mucha gente, sobre todo gente que trabajaban los maridos en Flexis, mucha gente. ¿Y la mayoría erais gente que habíais venido de fuera o también había gente del pueblo? La mayoría de fuera, yo creo que la mayoría de fuera. Bueno, nire epokatan ja, Zamudion hasi ziren enpresak. Bueno, neska asko egite zindu ja lan enpresatan, Fabriketan bebe egotezan jentea lanean, Segurduen egozen hemen, como pionero enpresa bat lanparaskoak, eta egite zuten lan neska pilo bat Zamudiokoak. Y luego ya se vino mi padre, nos vinimos con él, y llegué aquí y entré en Flexi. Llegamos aquí el 28 o el 30 de agosto, y el 1 o el 2 de septiembre entré en Flexi. ¿Y hombres y mujeres trabajabais juntos? Sí.
¿Y las condiciones laborales eran las mismas? Por ejemplo, ¿teníais el mismo sueldo los hombres y las mujeres? No, eso no. ¿Cómo va a ser eso? No. Ni ha sido ni lo será nunca. Eta zuk ezetu dozu beharren neskak egon eta eskondukeran beharra iztea? Bai, gehienak beharra itxitize, horien den. Eta zuk badakizu enpresak emoten eutzen olan dote moduko bat edo sari moduko bat eskontzen zirelako? Bai. Ez dakit zenbat edo zelan edo zer, bai. Lelau igual tabernea eta dendea dana batera izeten zan, ezta? Bai. Eta horretan bere andraskoak egoten ziren horren ardureagaz? Bai, morroskoan laguntasunegaz, bai andraskoape bai, Alterne egiten zorin, además, andraskoan mostradoren atzian eta euren lanak, andraskoan lanak egiten, bai. Ze andraskoak tabernara sartzea ez eguan ondo ikusitze, baina kasureko beharren tabernatan ez eguan arazorik, ezta? Hori ez. Eta ze denda klase izen zan? Ultramarinos. Ultramarinosa. Herrien bertan? Herrien bertan, bai, plazan neurrean, etze ona, eta horrego nintzen 20 urtean. Eta gu nik esparrera pertenezeiten edun. Gure dendeiz izan espar eta esparreti sorti dut ozten dendara. Orduan eurek etorteatzu zen, zeuri... Bai, astero etortezien pediduagaz, bai hortik aparte, etortezien viajanteak asko eta komunidua diazun hartu itezen duen generoa. Jozten ikizten imintzen igual 5 urte edo 6. Eta gero etzean bebai aprobeten, eta gero neba bateri laguntan egon nintzen, ez dakit ni 5 urte edo 6 edo ala. Eta nebeak zer euki edan ba? Karnizeri bet. Gero imin nuen dendea. Eta ze gaitik imin izen duen perfumeria? Pentsetan nuen izizala gauzerik fasilena, niretzako fasilena lan egiteko. Zer dugu perfumeria eta gero komplemento bai perfumerien, ez da, boltzak eta gauze asko. Eta hori nintzeko izan, horixe errazana. Hombre, momentu gogorra izan zen, urduen momentu gogorra, gane ukiten dozu, gaztezara eta sozialiteko gania, eta iminiten duen dozu. Eta zelan kombinaten zen duen? Kanpoko beharra eta gero etxeko beharra, ze, klaro, etxean berein berko zen duen, ez da? Bai, etxean dendera joan baino lehen, etxe biazen duen oiak apein dute eta handi intxuena bakarrik, Eta gero egurtien, etorten izan hortu gizan etzera, eta laure tartian edizan zabaltan, eta hori aprobezetan endun, garbikusi hau purbetiteko. Eta, por ejemplo, errepia, igual, geu ez eminten duen lavadoria, eta goxian eskei. Medioak norberak hartu behar, umia txiki ikizizirenean. Claro, zane alabak bere aukizen duzen, ez da? Lau alabadekotaz. Eta esango zeunke, herriko dendak eta gehienak andraskoak ipinitakoak direla? Igual honek karnizerik eta hola nez, ez da, peskaderi egon zan, nire epokatan hasi nintzen, peskaderi egon zan andrasko izan, beste dende andraskoa, eta egon ziren, Apurbet andraskoak hartu eben ardura, komertzio kontueri apurbet bizitasune? Bai, asko ez amudion ez da, inoz ez da egon asko, bai egon ziren. Ze gaztatara dozue gero bizimodua? Ni izenaz txosna baserritarrak. Ni txosna eukidut urte askotan. Eta orduan ibili zara herririk herri plazatan, ez da? Ni binaz herririk herri feria zagarikola. Bai. Guk urte honak eroan du zerian, behar asko inde, Behar asko inde. Eta zuok orduan horre txosna horretan zeroki dozue, batez bere, talo eta txorizoa, txarriki ez da? Txarriki. Ni gazte-gaztetarik Bilbora zinintzen, zeko hortuari ikaz, ama esneak azbe ibiltzan eta amagaz bebai lantzean egun batzuk. Ezke, bizimodu bat dugu, bendejeagaz eta zerakaz, behiekaz. Esnea saldu, saldu Bilbon. Erote ziren, goi baten, zerak kantinplorak, esne dunek eta bakotxaiak iteuen berea zein dan. Bilbon bajatu, eta gero Bilbon bezerik izatezana, bezeritara entregeu. Eta hori egunero? Egunero. Zer duteko trena hartzen zen duen? Goizean 6 eta 20 gotezan. Eta nora joten zinen Bilbora, amagaz? Zetan? Ez niak eroaten. Zamudira bagatozko naite kada joan,
Eta gero Zamudion hartzen zen duen Larrabetzuko kamionetea. Prohibitu zan jentiroatia, bai guri sakonera sartzen dozkun kamioan, eta makurtuta noten gintzen, eta guardia joaten madure, barruen isilik, berdurik ase, zestoak hasta tapute. Orduan, bendejea bere eroaten zen. Bendejea eroaten endun, bai, banastak. Zeuek eroten zen duen, bendejea eta esneak? Esneak, lehenengo esnia, eta gero bendeje saltzean, esan txera. Amak esneak eta buruen eta eroaten ebazala? Bai, esan txetik, bajatute karro ez gendu nien okei buruen, kantine usi erotuen, eta eskun baizta bat etolan. Ni nintzen izitik kapazenik eskuen eroten bezinten, no se. Eta arrotzak eta bere eroten zen du esan? Bai, oioan arrotze bezaltzea ziren. Oio gogitek enduzen saltzeakota, Santa Tomas egunean oiozkoa bezaltzeak enduzen edarrak. Zer orduan gabonatarako eta saltzen ziren oiozkoak, ez da? Ni lehenengoz Bilborata amagazaz nintzen bendegiagaz joaten. Bai, amasei amazazpi urtegaz joaten nintzen bakarrik. Eta zelan joaten zineen? Trenean. Eta gero, puesto, koitan batzuk ekitu zen puesto fijoa, bai, nik ez. Eta joten, orduan ez da zineti joten zen harin, eta igual jerzia edo amentala edo botate zen duen koiuteko lekue. Eta lurrean iminten zen duen generoa? Hori zen. Zestuatan edo iminten zen duen igual saku edo trapu garbi bet, eta iminten zen generoa. Zamudiotik bere, portaltera segidu dozuzu. Bai, ni egonaz portalten, berrogeta mazortzi urte, bai, indoaz portalten. Eta ze genero eroaten zen duen? Neguen eroten kalabazak, azelgak, asak, porruek, berakatzak, kinpule, horrek gauzek neguen. Eta udean, tomate, piperra, bainak, indabak, letxugek. Sasoan sasoikoa, ez da? Hori. Ezek guke invernaderorik ez du aukizen da kaleko gauzea. Ni gizon altzatzen zango izeko lauretan, ite zeuen vieja bat bera bakarrik, itxiti ezenan berdurek, asak eta gauzek ez ditzuzenak ostuten, eta gaiztiko kerote gendu zen gau, bigarren viejan. Orduan bi jabi itzen zen du esan. Batzuten bai, R6 auki gendun, ez gendun auki furgoneta bat. Eta kasureko presioa eta zer, presio fijoa aukiten zen duen edo erregateoa egoten zen? Erregateo asko egoten zen, erregateruk ez zuen erregateaten general, bai publikuk asko. Zuk eskatan zenbat zendu zen 5 peseta, haurek esate jotzuen niru. Orduan, erregateruk bere joten ziren lehengo zeuekana. Bai. Genero asko eureri saltze hotze zuen lehengo orduen. Bai, gehiena, Ez que ostentzen publikure neguen ez datzu bagatan itxos orain hor.